Gaur, Euskalgintzako ordezkaritza zabala, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako alkate eta udal ordezkari ugarirekin bat eginda gatoz Espainiako Auzitegi Gorenaren azken sententziaren aurrean. Hain zuzen, epaitegi honek, Vox alderdi ultraeskuindarraren argudioak bere eginez, udalen legea garatzen duen dekretuaren hainbat atal baliogabetu dituelako. Sententziak herritarrek hautatutako udal gobernuei udalerri bakoitzerako hizkuntza politika askatasunez garatzeko eskumena ukatzen dielako egun indarrean dagoen araudia jarraituz. Euskal gizartearen eta euskal erakundeen gehiengo zabalaren borondate demokratikoaren aurkako eraso zuzena da. Azken hamarkadetako kontsentsuarekin hausten duena eta gure autogobernua nabarmen kaltetzen duena. Epai honen ondorioz, udaletan ezingo da euskara lehenetsi. Ezta gaztelerarekin batera erabiltzen denean ere. Finean, administrazioan euskararen erabilera normalizatu nahi bada, neurri zehatzak hartu behar dira euskara gazteleraren parera iritsi dadin. Hori du asmo indarrean dugun araudiak. Egoera larria da. Euskara hizkuntza gutxitua da. Mendeetako debeku eta jazarpen politikoen ondorioz minorizatua. Euskalgintzatik, Europako hizkuntzen berdintasunerako sarearekin batera, adierazi genuen euskara larrialdi egoeran dagoela, eta azken ikerketek ere agerian utzi dute geldialdi eta atzeraldi baten arriskua. Bestalde, euskal erakundeak eta eragile politikoak ahalegin berezia egiten ari dira azken hilabeteotan, euskarak ofizialki lekua izan dezan Europako erakundeetan. Hain zuzen, euskara minorizaziotik ateratzeko ekintza positiboak premiazkoen direnean biderkatu dira neurri hauen aurkako sententziak. Euskararen normalizazioarekin bateragarriak ez direnak. Dela lan eskaintza publikoak baliogabetuz, dela Eusko Legebiltzarrak adostasun zabalez onarturiko legeen aurka eginez. Dagoeneko 30 inguru dira euskal erakundeen hizkuntza politika egiteko eskumena higatzen duten sententziak. Guzti honen aurrean, batasunetik erantzun beharra dago. Neurririk hartu ezean, oztopoak ugarituko dira euskaraz bizi nahi dugunontzat. Hizkuntza eskubideak bizitzako alor guztietan gauza daitezkeenean soilik bihurtzen direlako egiazko eskubide. Ezin gara erasoei aurre egitera mugatu. Aurrera egiteko garaia da. Segurtasun juridikoa indartu behar dugu, eta beharrezko lege aldaketarekin batera, euskal gizartearen jokaera proaktiboa sustatu behar dugu, ahalik eta adostasun handiena eta zabalenarekin, herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko eta euskararen erabilera normalizatzeko. Euskara behar dugu, eta euskarak behar gaitu. Euskara baita gure hizkuntza. Euskaldun egiten gaituena. Horregatik, euskalgintzak eta udal ordezkariok bat eginik, euskararen erabilerak dagokion lekua behar duela berresten dugu. Eta horretarako beharrezkoak diren neurriak sustatzeko konpromisoa hartzen dugu gaurkoan. Bada garaia harago joateko, hizkuntza politiketan jauzi bat emateko. Pizkunde berri baten aroari bide emateko. Elkarrekin egingo dugu.